Bideo honek Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolaren informazioa jasotzen du. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolak bi eraikin ditu, egoitza nagusia Donostian eta atala Eibarren. Sarrera bezala, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolari buruzko datu hauek aurkeztu nahi dizkizut. Batetik, mundu mailako unibertsitateen sailkapena egiten duen Shangaiko rankingean, Euskal Herriko Unibertsitatea 400 unibertsitate onenen artean kokatuta dagoela, eta bestetik, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolari dagokionez, 7 ingeniaritzako gradu eskaintzen ditugu, 3 industriarlokoak, 2 eraikuntzarlokoak eta 1 energia berriztagarrietakoa, eta gradu bikoitz bat, ingeniaritza mekanikoa eta industria elektronika kombinatzen dituena. Honetaz gain, titulazio bikoitzeko ibilbideak eskaintzen ditugu industria zein eraikuntzan. 3 master titulu ere eskaintzen ditugu, hauetako batek doktorego programa dituena, eta errendimendu altuko 11 ikerketa talde kontsolidatu ditugu. Hauen bidez, Gipuzkoa osoko ekoizpen zientifiko altuena sortzen dugu ingeniaritza arloan. Aurkezpen honetan, 5 atal hauek jorratuko ditugu. Etorkizun profesionala, ikasketak, formakuntza osagarria, ikasleenganako arreta eta profesionalak. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako titulatuek enplegu tasa bikaina dute. Batetik, ikasketak amaitu dituzten ikasleekin dugun harremanen bidez, hori jakinarazten digute, eta bestetik, Lanbidek 2019an argitaratu zuen azken txostenean ere, gauza bera ondorioztatzen da. Etorkizunean ere, gure gizarteak ingenieri eta arkitekto tekniko gehiago beharko ditu. Adibidez, Adegik 2020an argitaratutako txostenean aipatzen da, unibertsitate ikasketa dituzten titulatuen eskaera 30%tik 29%ra igo dela, eta unibertsitate mailako gradu ondoko edo doktoretza ikasketa dituzten titulatuen eskaera 3%tik 13%ra igo dela. Adegiko txostenetik ondorioztatzen da baita ere, kontratazioen 62%a STEM arloko titulatuena izango dela, Adegi eta Innobazkek aipatzen dute enpresek ingeniariak behar dituztela, eta etorkizunean STEM arloko profesionalen defizita egongo dela, Confebaskek ere gaur egun gehien eskatzen diren titulatuak ingeniaritza arlokoak direla aipatzen du, eta azkenik, eraikuntza arloan, bai Askongik eta baita Confebaskek ere, ingeniari eta arkitekto teknikoen eskaera hasi egin dela eta kontratazioak egiteko zailtasunak izango dituztela aipatzen dute. Bestalde, Euskadi 2030 zientzia, teknologia eta berrikuntza planean 3 lehentasun estrategiko eta 4 aukera esparru identifikatu dira. Lehentasun estrategikoak adimenduna, energia garbiagoak eta osasun pertsonalizatua dira. Eta aukera esparruak, elikadura osasungarria, ekoberrikuntza, hiri jasangarriak eta Euskadi sortzailea. Lehenengo lehentasun estrategikoari dagokionez, gaur egungo erronka prozesuen digitalizazioaren bidez industria adimenduna garatzea da. Arlo honetan formakuntza jasotzeko, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan hurrengo 4 titulazio eskaintzen ditugu. Ingeniaritza mekanikoko gradua, industria elektronikaren eta automatikaren ingeniaritzako gradua, ingeniaritza elektrikoko gradua, eta ingeniaritza mekanikoko eta industria elektronikaren eta automatikaren ingeniaritzako gradu bikoitza. Bigarren lehentasun estrategikoa energia garbiagoak da. Euskadi nazioartean energia arloko ezagutza eta industria garapenerako gunea da. Estrategia honen bidez, aurrera egin nahi da ingurumen jasangarritasunean eta karbono isurketa gutxiko euskal ekonomia baterantz. Arlo honetan formazioa jasotzeko, aurreko lehentasun estrategikoan aipatutako 4 titulazioez gain, energia berriztagarrien ingeniaritzako gradua ere eskaintzen dugu. Azkenik, hiri jasangarriak aukera esparrua aipatu nahi dizut. Estrategia honen bidez, hirien erronka nagusiei irtenbide egoki bat eman nahi zaie birgaitze integrala
eta hirien berrantolaketaren bidez. Eraikuntza arloko bi titulazio ditugu, bai arkitektura teknikoko gradua eta bai ingeniaritza zibileko gradua, arlo honetan lan egiteko. Aurkezpen honetako bigarren atalean ikasketak deskribatuko ditugu. Gipuzkoako ingeniaritza eskolan eskaintzen ditugun graduetan irakaskuntza elebiduna eskaintzen dugu. Hau da, ikasleek aukera dute ikasketa guztiak euskaraz edo gazteleraz garatzea. Honetaz gain, bigarren, hirugarren eta laugarren mailetan hainbat irakasgai nahi izan ezkero ingelesez kursatzeko aukera izango dute, ebaluaketa jarraitua eskaintzen dugu, baita proiektu eta problematan oinarritutako metodologia eta ia irakasgai guztiek laborategiko praktikak eta ordenagailuko praktikak dituzte. Guzti honekin batera, irakasle bakoitzak ikasleen arretarako tutoritza pertsonalizatuak eskaintzen ditugu. Graduz gradu azterketa egiterakoan, ingeniaritza mekanikoa graduari buruz, ingeniaritza mekanikoaren xede nagusia, makinak, motorrak, mekanismoak eta sistema mekanikoak diseinatzea da. Beraz, lotura handia du industria alorreko berrikuntzarekin. Ingeniaritza mekanikoko graduak hurrengo gaitasunak emango dizkizu. Makina eta gailu mekanikoak diseinatzeko, industria egiturak eta instalazioak proiektatzeko, makina erraminta arloan lan egiteko, energia instalazioak, hoste instalazioak sortzeko, industria elektronikaren eta automatikaren ingeniaritzak gure herriko sektore estrategiko gehienetan presentzia eta eragin handia du. Esaterako automobilgintzan, aeronautikan, robotikan, makina erramintan edota mikroelektronikan. Bestalde, ingeniaritza elektrikoa bizi dugun trantsizio egoeran ezinbestekoa da. Besteak beste, honako arloetako ikerketa, berrikuntza eta garapenerako. Energia berriztagarriak, mugikortasun elektrikoa eta sare elektriko adimendunak. Industria arloko 3 gradu hauetan, lehenengo mailan oinarrizko irakasgaiak kursatzen dira. Bigarren mailan, ingeniaritza arloko nahitaezko irakasgaiak eta 3. mailan, ikasleak aukeratu duen titulazioko berezitasuna jasotzen du. 4. mailan, lehenengo 4 hilabetean nahitaezko kredituak kursatzen ditu eta bigarren 4 hilabetean hautazko irakasgaiak edo enpresa egonaldia eta gradu amaierako lana. Industria arloko 3 gradu hauek atribuzio profesionala dituzte eta hauen ikasketa planak ZIN 351/2009 ordenak finkatutako irizpideak jarraitzen dituzte. Industria arloko enpresetan, geroz eta gehiago eskatzen digute espezialitate bat baino gehiagoko formazioa duten ingeniariak. Beharra asetzeko, ingeniaritza mekanikoa eta industria elektronikaren eta automatikaren ingeniaritzako gradu bikoitza sortu genuen duela 2 urte. Titulazio honen ikasketa plana, lehenengo eta bigarren kurtsuan irakasgai komuna dituzte, industria arloko gainerako graduetako ikasleekin batera, 3. mailan mekanika berezitasuneko espezializazioa jasotzen dute, 4. mailan elektronika eta automatika kursatzen dute, eta 5. mailan lehenengo 4 hilabetean derrigorrezko irakasgaiak kursatzen dituzte antolakuntza, ingurumena bezalako arloetan, eta urte osoan zehar enpresa praktikak eta 2 gradu amaierako lanak enpresan garatzen dituzte. Ingeniaritza zibila graduari dagokionez, ingeniaritza zibileko jarduera nagusiak honako hauek dira. Garraio sistemen diseinua, erabilera eta mantenua, urtegi eta portuen eraikuntza eta kudeaketa, eta obra zibil handien proiektu eta gauzatzea. Ingeniaritza zibileko graduak baita ere ZIN 307/2009 ordena finkatutako irizpidea jarraitzen ditu, lehenengo mailan oinarrizko irakasgaiak kursatzen dira eta 2. mailatik aurrera zibilari dagokion irakasgaiak, eta titulazio honen berezitasuna enpresekiko lankidetza proiektuak garatzen direla da. Honela, 2. mailatik aurrera enpresek proposatutako proiektuak garatzen dira irakasgai desberdinetan. Titulazio honek ere ingeniaritza zibileko atribuzio profesionalak ematen ditu. Arkitektura teknikoa graduari dagokionez, arkitekto teknikoak
eraikuntza proiektuaren alderdi teknikoak garatzen ditu. Esaterako, proiektuen idazketa, kudeaketa ekonomikoa, kontrol teknikoa, segurtasuna eta arriskuen prebentzioa, materialen kalitate kontrola eta baita ere eraikinen mantentzea, birgaitzea eta eraberritzea. Arkitektura teknikoa graduak ere arkitekto teknikoari dagokion atribuzio profesionalak ematen ditu eta bere ikasketa planak ECI 3855/2007 ordena finkatutako irizpideak jarraitzen ditu. Irakasgai nagusiak, eraikuntza irakasgaia 4 urteetan zehar ematen da, materialei dagokion irakasgaiak lehenengo 2 ikasturteetan, adierazpen grafikoa oso garrantzitsua da titulazio honetan, lehenengo 3 kurtsotan adierazpen grafikoa garatzen da, eta 4. kurtsoko hautazkoetan ere metodologia berritzaile desberdinetan sakontzeko aukera dago, egiturak 2. eta 3. kurtsotan eta proiektu teknikoak 3. eta 4. mailatan garatzen dira. Gipuzkoako ingeniaritza eskolan eraikuntza arloko ingeniaritza zibila eta arkitektura teknikoa 2 graduak eskaintzen direnez, edozein titulazio egin eta ibilbide akademiko ona duten ikasleentzako 2 titulazioak aldi berean kursatzeko ibilbidea ere eskaintzen dugu. Ingeniaritza edo arkitektura teknikoa ikasteko ikasleek izaten ezaugarriak honako hauek dira. Metodikoa izatea, ariketak ebasteko jakin-mina izatea, arrazoiketa logikoa eta ikasle praktikoa izatea. Gradu hauek kursatzerakoan ikasleek formazio tekniko sakon hau jasoko dute eta baita ere pertsona saiatuak izaten ikasiko dute. Ondoren, laneratzean baloratuko den ezaugarri bat izango delarik. Gure eskolan, azken urteetako ikasle berrien matrikulazioen bilakaera aztertzen badugu, ikusten dugu emakumezkoen presentzia nabarmen hasten ari dela. Gipuzkoako ingeniaritza eskolan, gizonezko eta emakumezkoen parekidetasun bat lortzea dugu helburu. Emakumezkoak ere ikasketa teknikoan jarduteko datu batzuk aurkeztuko dizkizuet jarraian. Batetik, urtero ematen dugun espediente hoberenaren sarietan, adibidez iaz, 5 graduetatik 2 gradutan emakumezkoak lortu zuten espediente hoberenaren saria. Naiz eta graduatu ziren ikasleetatik 20% izan zen emakumezkoa, 40% lortu zuten emakumeek sari hau. Eta Espainiar estatu mailan 2008ko abenduaren batean banatu ziren Won Now sarietan, estatuko 71 unibertsitate desberdinetatik 358 ikaslek parte hartu zuten eta 11 sarituetako bat Gipuzkoako ingeniaritza eskolan ingeniaritza mekanikoko gradua ikasi zuen ikasle bat izan zen. Aurkezpenaren 3. puntuan formakuntza osagarria aipatuko dugu. Ikasleak unibertsitate ikasketak egiten dituen bitartean akademikoki, profesionalki eta baita maila pertsonan ere hazi egingo dira. Hazkuntza hori, Gipuzkoako ingeniaritza eskolak emango dion aukera eta Euskal Herriko Unibertsitateak ere eskaintzen dituen aukeren bidez gauzatuko da. Gipuzkoako ingeniaritza eskolan gehien erabiltzen den aukera enpresa praktikak egiterena da. Ikasle guztiek daukate enpresa praktikak egiteko aukera. Enpresa eta erakunde desberdinekin ditugun hitzarmen kopuru handiagatik bereizten da gure eskola. Honi esker, gure ikasleek praktikak eta gradu amaierako lanak enpresa eta erakunde hauetan egiten dituzte. Enpresekin dugun harreman zabal honen ondorioa dira, Gipuzkoako ingeniaritza eskolan ditugun 3 enpresagelak. Ekonomia zirka, garrailua eta eraikuntza jasangarria. Enpresagela hauek, enpresek sortu eta finantziatzen dituzte, eta bertan, hurrengo 2 zeregin nagusi hauek garatzen dira. Batetik, ikerketa, garapen teknologikoa eta berrikuntza, eta bestetik, arlo desberdinetako profesionalen prestakuntza. Gipuzkoako ingeniaritza eskolako ikasleen laneratze arrakastatsua bermatzeko, urtero, praktikak eta enplegua jardunaldia antolatzen dugu. Jardunaldi honetan, ikasleek lan elkarrizketak izaten dituzte eta enpresek emandako hitzaldiak jasoten dituzte. Bai enpresa eta baita ikasleen aldetik ere arrakasta handia duen ekimen bada honako hau. Diapositiba honetan
Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan praktikak eta gradu amaierako lanak enpresan egin dituzten ikasle portzentaien bilakaera ikusi dezakezue. Batetik, azkenengo ikasturtean, 2019-20 ikasturtean, gradu amaitu duten ikasleetatik 80%ak enpresa praktikak egin dituztela ikusi dezakegu, eta bestetik, gradu amaitu duten ikasleen ia 60%ak gradu amaierako lana ere enpresan egin dutela. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan enpresa praktikak edo gradu amaierako lana enpresan egiten duten ikasle guztiek eskolako tutore bat dute eta enpresako tutore edo instruktore bat. Enpresako tutoreak, praktika guztiak egin ondoren, ikasleen balorazio bat egiten dute. Arlo desberdinetan galdetzen zaie zein izan dan ikaslearen jarrera eta ikasleen balorazioa bikaina izaten da arlo guztietan. Enpresako instruktoreak inkesta hau betetzerakoan komentarioak egiteko aukera du eta kasu gehienetan ikasleen jarrera proaktiboa nabarmentzen da eta baita ere galdetzen zaie enpresa instruktorei ia gomendatuko luketen ikasle honen kontratazioa. Eta 98,3%an baiezko erantzuten dute, eta izan ere ikasle asko enpresa praktikak egiten duten enpresa berean lan kontratu baten bidez lana egiten jarraitzen dute. Ikasleek gradua kursatzen duten bitartean izango duten beste aukeratako bat, nazioarteko mugikortasunean parte hartzea izango da. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolak nazioarteko hainbat unibertsitateekin harremana ditu, eta harreman sare hau erabiliz, atzerriko egonaldia egiteko aukera izango dute. Atzerriko egonaldia egiteaz gain, Frantzia eta Alemaniako 3 unibertsitateekin, bai Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako gradua, zein atzerriko unibertsitate hauetako gradua lortzeko titulazio bikoitzeko hitzarmenak ditugu. Lehen aipatu dugun, edozein gradutako kombinazioa eginez. Gure inguruneko enpresek, sarritan, zuzendaritza karguetako profila duten titulatuak eskatzen dizkigute. Honetarako, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan gradu bat ikasten ari zaren bitartean, enpresa kudeaketarako aditu titula lortzeko aukera ere izango duzu. Baita ere, kurso osoan zehar, enpresetako ordezkariak gure eskolako gelatara etorri eta hitzaldi teknikoen bidez beraien berrikuntza nabarmenak ezagutzeko aukera izango duzu, edota MotoStudent bezalako proiektuetan parte hartu ahal izateko, proiektu hauetan moto bat diseinatu, eraiki eta konpetitu egiten da nazioarteko beste unibertsitate batzuk sortutako taldekin batera. Nazio Batuen erakundeak garapen iraunkorreko 2030 agenda onartu zuen. Euskal Herriko Unibertsitateak agenda hau bere egin eta helburu bat gehitu dio, hizkuntza eta kultur aniztasunarekiko konpromisoa. Honen harira, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolak 2018an bikain euskararen kalitate ziurtagiria lortu zuen. Bestalde, ikastegiaren ingurumen inpaktua gutxitzeko Berraktibatu Plus programan ere parte hartzen dugu eta gradu desberdinetako irakasgaien bidez, garapen bidean dauden herrialdeekin elkarlanean proiektuak aurrera eramaten ditugu. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan 3 master hauek eskaintzen ditugu, material berriztagarrien ingeniaritza masterra, sistema txertatuen ingeniaritza eta kontrola, sare elektriko adimentsu eta sorkuntza banatuaren masterra. Honetaz gain, Euskal Herriko Unibertsitatean kursatu daitezken gainerako masterretarako sarbidea izango zenuke Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako gradua egin ondoren, edota baita ere EHUtik kanpo eskaintzen diren masterretara. Aurkezpenaren laugarren puntuan, ikasleenganako arreta aurkeztuko dugu. Era positiboan erantzuten dugu ikaslearen egoera pertsonalaren aurrean. Honela, unibertsitatera zatozen lehenengo egunean harrera eguna izango duzu. Ikasleak batxilergo edo goi mailako heziketa zikoetako ikastetxetik unibertsitatera pasatzerakoan izango duten berrikuntza guztiak modu lasai eta atseginean ikusteko aukera izango duzue. Programa zabal eta aberats baten bidez, unibertsiak erabiltzen dituen plataforma informatikoak, mezu elektronikoak, ikasleen arteko harremanak ezagutuko dituzue. Lehenengo mailan zaudeten ikasturte osoan zehar, berdinen arteko tutoretza programan parte hartzeko aukera daukazue. Programa honetan, 2., 3. eta 4. mailan zuen titulazio berdina ikasten ari diren ikasle veteranoen aholkuak jasoko duzue,
garaian garaiko beharretara egokituta, baita ere lehenengo mailako ikasle guztiei irakasle bat esleituko zaio ikasle tutoretza egiteko, ikasturtean zehar sortu daitezkeen konsultak egiteko aukera izateko, Euskal Herriko Unibertsitateak ezgaitasuna dituzten pertsonentzako zerbitzu egoki bat ere eskaintzen du, eta baita ere Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan kirola edota lana ikasketakin uztartzeko programa on bat eskaintzen du. Graduetako talde bakoitzean urtero ikasle ordezkariak hautatzen dira. Ordezkari hauen bitartez, talde osoaren eskaerak bideratzen dira bai irakasle edo baita Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako zuzendaritzaren artean. Bestalde, eskolaren plan estrategikotik sortutako lantaldeetan ere ikasle ordezkarien parte hartzea sustatzen dugu. Ikasleek proiektu solidarioetan parte hartzeko aukera dute. Honetaz gain, etorkizuneko ikaslei zuzendutako hainbat programa ere garatzen ditugu. Adibidez, DBH eta batxilergoko ikasleen artean, ingeniaritza arloko talentua lantzeko udako kanpusa egiten dugu, edota batxilergoko ikastetxeekin elkarlanean, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako laborategietan esperimentu desberdinak egiteko saio bereziak. 2021 urtean, COVID-19ak eragindako osasun egoera dela eta unibertsitate orientaziorako azokak modu honetan antolatu ditugu. Urtarrilaren 30ean eta otsailaren 6 eta 13ean larunbatak azoka presentziala eta virtuala izango da Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko kanpusetan, eta otsailaren 3, 10 eta 17ean azkenak azoka virtuala izango da ikasle eta familiek kontsultak erantzun eta zalantzak argitzeko. Honetaz gain, batxilergoko 2. maila kursatzen ari zareten ikasleontzako jardunaldi irekiak antolatuko ditugu 2021ko martxoan, COVID-19ak aukera ematen digun moduan gauzatuko ditugu eta informazioa helaraziko dizuegu. Batxilergo lehenengo maila ikasten ari zareten ikasleentzako jarduera praktikoak egingo ditugu, baita ere bokazioak lantzeko, hauek 2021ko maiatza eta ekainean egitea aurreikusten ditugu, eta azkenik 5. atala, profesionalak. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan urteak daramatzagu aipatutako arloetan irakaskuntza eta ikerkuntza garatzen. Eta 10.000 baino gehiago dira gure eskolatatik ateratako profesionalak. Badakigu, une hau erabakigarria dela zure bizitzan. Zure etorkizunerako bidea aukeratzen ari zarelako. Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolan konfidantza izatea gomendatzen dizugu. Gure ikasgeletatik atera diren eta gaur egun gure gizartearen garapenean laguntzen ari diren milaka profesionalek egin duten bezala. Mila esker zure arretagatik eta laster arte.